Gorrotu ditut ofa hauts batekin hasten diren istorioak. Eta are gehiago gorrotu dut, kresala eta gasolinaren usain hau izango dela, oroituko dudan azkeneko gauza. Desagertzeko modu asko dago. Hoietako simple eta errazena ihes egitea da. Izan zarena atzean utzi, eta bizitza berri baten bila abiatzea. Desagertzeko beste modu bat bakardadea da. Zutaz inor oroitzen ez denean, igatu egiten zara, ikustezin bihurtarte. Badira ere denbora baterako desagertzeko moduak. Zentzua galduaz desagertzea. Zentzumen guztien leherketaren bitartez desintegratzea. Hegazti errarien moduan, jaioterria utzi eta bizirauteko lurralde berrietara abiatzea ere desagertzeko modu bat da. Bizitzak ezartzen dizkigun mugetatik ihes egiteko beharra. Gure buruaz ihes egiteko beharra. Jaiotzen garenetik, desagerpen eruntz ematen ditugu pausoak. Barku orok, egunen batean itsasondoa jo, edo azken portura iristen den moduan, gu guztion patua ere, desagertzea da. Bada desagertzeko beste modu bat ere. Espero ez duzun honean, eta espero ez duzun pertsonak, akabatzen zaituenean. Desagertutakoa Josu Izagirre da. Arrantza patroia eta herriko armadore importantearen zuia. Duela pare bat egun desagertu zen. Nork eman du desagerpenaren berri? Biarritzeko jendarmeriak.
Bere kotxea kristal bat apurtuta agertu zen parkin batean. Eta abisatzeko deitu ziotenean, telefonoak seinalerik ez. Familia? Momentuz ez du inork salatu. Dirudienez, ohikoa da Josu egun batzutarako desagertzea, baina telefonoarena eta kotxearena ez da normala. Kotxean zerbait arraro bat topatu dute? Aztertzera bidali behar dute oraindik. Zu izango ze hemen ere laguntzailea? Bai. Zentraleko lertxundi komisarioak aginduta. Esaten dute bapeatzea tabako normala erretzea baino txarragoa dela, ez? Zer da, lehenengo aldi herri honetan? Bai. Begira, justu, hori, da, zu bizarra. Eta hemen zegoen lehen portu zarra. Gero ja portu berriarekin esaten dute hemen biltzen zela Kantauriko flotarik handiena. 70-80 hamarkadetan... Gia turistikoa ere bazea? Ez. Hori zer da? Kukaina. Eta zertarako da? Kanpotarrak zintzilikatzeko. Komisaria urruti dago? Ez, Ba, salto goazen. batera. Aldugun informazio guztia biltzen ari gara. Kreditu txartelak eta pasaportea erabiliote dituen, telefono deiak. Bere emaztearen telefonoak seinalerik gabe jarraitzen du? Bai, itziarari da deika eten barik. Badago tratu txar antecedenterik? Tratu txarrak? Bueno, txipoa desagertu egin da eta bere emaztea ez da azaltzen, takit. Bueno, Carmen atzo lanean zegoen, eta Josuk 2 egun baino gehiago daramatza desagertuta. Bere inguruko jende guztiarekin hitz egin behar da. Aita Ginarreba, armadorea? Alduenen etortzeko eskatu diago. Ez dakit, gurasoak, anaiarrebak. Gurasorik ez dauka, espaldi hil ziren, bera seme bakarra da, itsasoan lan egitera etorri zen Gipuzkoatik eta herrian berehala egin zuten patroi. Bai, armadorearen alabarekin ezkondu zenean. Kontua da, inork ez duela ikusi edo inork ez duela faltan bota ez dakit, baina lurrak irentzi duela ematen du. Zer diote, aeroportutik? Abierik hartu du? Irudiak badaude? Zirudirik ez, aparkatu zuen tokian ez dago kamerarik. Eta momentuz ezin digute ziurtatu hegazkinik hartu duen, ala ez. Nork ikusi zuen azkenekoz? Momentuz ez dakigu. Ez dago, ez dakigu. Non aurkitu dezaket armadorea? Orduagatik, subasta lonjan edo kofradian. Bai. Nerea naiz. Itziar. Venga, guazen tur turistikoarekin jarraitzea.